ezta? Bueno, gabon, etorri zaren danoi, eta, bueno, etorri zaren nire liburua Hiltzak Orbainetan, argitaratu dalako, eta horren aurkezpena ingo gauelako, eta, bueno, horren aitzakiaz, gerupe, bentzeu dugu, beste batzutan eitzen du ilunabar literarioan zerakotxo bat eitxia Atxabaltan. Egin izan ditugu, esango zuen zeintzuk garen, eta hola, egin izan ditugu olako antzeko batzuk, beste herri batzutan, Irunen, ero Lizarran, ero Zumarragan, ero hola, eta Atxabaltan inbari gauken, eta esan gau, bueno, liburuanen aurkezpenakin batera, aurkeztu inbiegara putxo bat, eta hola. Idazle eskolako ikasbiak izan gare, Bergarako idazle eskolako ikasbiak izan gare, eta horre gare, ingounak, gaurko jarrera, garen lartien. Orduen, bi momentu eukiko dago saioan, ez da izango oso luzia eta ona, plaza. Alde batetik, poesia zela bildu gaitxuen, ero poesia liburu batek, esango batzuk behitzen poesia erara zer uste du poesia zer da. Eta gero, geure ekoizpeneko edo idazle eskolako ikasle batzuk euren sormeneko poesia batzuk irakurriko dituzte. Eta gero, beste bigarren momentu baten, gure irakaslia Dantere Irastortzak ingo dau gure neure liburuaren aurkezpena. Eta ja erakutsiko gapurtxo bat, zer den liburua, eta ingo irakurketa batxo batzuk. Ez nik bakarrik, baizik eta hemen gauzenan artien. Horixe izango da, gaurko zailua. Eta lagunduko zku dantzari batek. Olerki batzuk lagunduko ditu, bere gorputzakin jantziko ditu dantzari batek, itxasan abarrigazek. Batzuk. Abezela ustetzen da, ez du ensaia eta olako ekezen, bakarrik esan duzela inbien dagoen, eta abezela ustetzen dagoen. Batzuk ez dauze, ez poesia entzuten eta hola, igual ez gauza itxuta. Baina, bueno, aber guzteta jatzuen, jasiko gara. Poesia edonon aurki dezakegu. Poetak edonon topa ditzakegu. Beraz, deno gara poetak, hala? Non aurkitu daiteke poesia? Nik komuneko atetan aurkitu izan dut. Kajikan ere bai. Baita gurutzatzen diren begiradaetan ere. Niri irribarri batek inspiratu izan dizkit poesiazko hitzak. Azken batean bizirik dagoen edo zer inspiratzen dit. Eta horrela, biziaren atxa hartzen dut. Hori da poesia. Zer den poesia? Diote poesia idazten duena zoritxarreko dela. Diote zoriontsuak ez duela poesia idazten. Diote, horren beste gauza diote, poesiak balio du galderei erantzuteko. Eta balio du, erantzunik ez dagoenean, galdera gehiago egiteko. Poesiak balio du, gure izatea azaleratzeko. Hutsik jaio ginen, eta bizitza oparitu ziguten. Poesiak balio du, bizitza hori osatzeko. Nik pentsatzen dut, poesia dela bizia. Eta behin, lurrak hortzia ukitu zuen, zuk maitatzen nauzunean bezala. Eta orduan jakin nuen poesia etzela munduan irakurtzen zailena aitzitik. Burua lasatu, gerria malgotu eta bihotza betetzen duela. Eta gaur, nahi baduzu, hortziak lastanduko du lurra.